Posengagre Meghalaya estatuko herrixka bat da, Indiako ipar-ekialdean, Bangladeseko mugan. Inguru horretan garo tribuak bizi dira. Ezaguna da Indian emakume jaiotzeak diskriminazio handia dakarrela. Alaben eskontzari garestia zama ekonomiko bat denez, neskak familiak berak baztertzen ditu eta gizonak dira eskubide guztiak dauzkatenak. Hala ere, garo tribuak ezaugarri berezia dauka. Munduan geratzen den gizarte matrilineal bakarrenetakoa da. Horrek esan nahi du, garo tribuan emakumea oso pertsona errespetatua dela, garrantzi handikoa. Adibidez, umeek euren amen abizenak eramaten dituzte, eta andregaiaren familiak ez dio senargaiaren familiari ezkonsaririk ordaindu behar. Baina kontuz, matrilineala ez da matriarkalaren sinonimoa. Emakumeek ez dute gizartea gobernatzen, eta adibidez, naiz eta jabegoa emakumeena izan, gizonek gizartea, jabetza eta etxeko arazoak gobernatzen dituzte. Posengagre inguruko garoek bizi baldintza gogorrak pairatzen dituzte. Nekazaritzan oinarritutako komunitateetan bizi dira eta arroza, anakardoak eta horrelakoak ekoizten dituzte bizi irauteko laborantzan. Horietako askok lursail txiki bat baino ez dute familia handi baten bizi iraupenerako. Egoera askoz dramatikoagoa bihurtzen da klima aldaketaren ondorioz uztak galtzen dituztenean, lehorte eta uholde larriak daudenean esaterako. Seme-alabak askotan txikitatik hasten dira lanean familiari laguntzeko. Eremu horretako klima oso beroa da, azarotik otsailera arte izan ezik. Pobrezia handiko lurraldea da hau, gobernuak ahaztuta daukana, eta eskolak, ospitaleak, errepideak eta antzeko espiegiturarik ez duena. Indiako North East ordezkaritzako klaretar misiolariak 2019an heldu ziren Posengragera eta zonaldearen garapen sozioekonomikoa bultzatzen dute. Herrixka horretatik hurbilen dagoen goi-mailako eskola 22 kilometrora dago. Errepideak egoera txarrean daudenez eta garraiorik ez dagoenez, ezinezkoa da herri honetako eta inguruko beste herri batzuetako umeak eskolara iristea. Horregaitik, klaretar misiolariek eskola berri bat jarri zuten martxan. St. Andrew School. Bertan, ahalegin guztiak egin dituzte umei kalitatezko hezkuntza emateko. Lehen hezkuntzako ikastetxe horretan, 275 ikasle ari dira, guztiak garo tribukoak. Baina zonalde horretako arazo nagusietako bat, elektrizitate falta da. Naiz eta eskolan konexio elektrikoa izan, sarritan gertatzen dira argindarretenak. Euriten garaian oso gutxitan izaten dute elektrizitatea. Irakaslea naiz Sant Andrew eskolan. Oso zail egiten zait eskolak ematea, batez ere udan, askotan eteten delako argindarra. Udan, horren beste berorekin, ikaslei oso zail egiten zaie arreta jartzea. Hori dela eta, eskola eta ikasgai asko galtzen dituzte. Pangme naiz, St. Andrewko lehen hezkuntzako ikaslea. Nire eskola urruneko herrixka batean dago eta horregatik askotan argindarra eteten da. Uda garaian ikasgelan bero handia egiten du eta zaila egiten zaigu adi egotea. Hori dela eta ikasgai asko galtzen ditugu eta pena handia dugu gutxiago ikasten dugulako. Bebeiani naiz, Sant Andrewko lehen hezkuntzako ikaslea. Uda garaian benetako beroa egiten du eta askotan elektrizitatea mozten da. Bero horrekin oso zail egiten zaigu eskola orduetan eserita egotea arreta jarrita. Eta horrela ikasgai asko galtzen ditugu. Horregatik oso triste nago. Arrastion, Magara naiz. Lehen hezkuntzako 4. mailan ikasten nabil Sant Andrew eskolan. Askotan ez daukago argindarrik, eta horrela ezin dugu modu egokian ikasi. Mila esker. Sant Andrews eskolan ikasten dut. Zonaldean argindar faltaren arazoa dago. Argirik ez dagoenean ezin dugu ikasi. Kaixo, Sant Andrew eskolako irakasleak gara. Askotan, argindarretenak izaten ditugu, eta horren ondorioz, arazoak dauzkagu eskolan gure lana aurrera eramateko. Udan, bero itzela egiten du, eta haizegailuak ez dabiltza. Laguntza eskatzen dugu egoera horri alternatiba bat bilatzeko. Adibidez, eguzki energia sistema bat. Eskualde honetan, eguzki argi asko dagoenez, oso egokia izango litzateke eguzki sistema bat.
zuen laguntza espero dugu, energia sistema hori lortu ahal izateko eta ikasgeletan etenik gabeko argindarra egoteko. Horrela, umeen hezkuntza baldintzak hobetuko dira. Eguzki sistema bat lortu nahi dugu gure ikasketak martxa honean joateko. Eskerrik asko! Eskolan, elektrizitatea etengabe ematen duen eguzki sistema bat izanez gero, hau lortuko dute. Ikasgela guztietan behar diren haizegailu eta argi egokiak jarri ahal izango dira. Urbonbak funtzionatuko du, bai edateko ura lortzeko, bai komunetan erabiltzeko. Eskolaz kanpoko jarduerak eta kultura ekintzak antolatu ahal izango dira. Horretarako laguntza eskatzen dizuegu. Guztion artean lortuko dugu ume horiek ikasteko baldintza hobeak izatea. Eskerrik asko.